errealitatetik kanpo dagoen zerbait. Sentimentu indartsuak berez gainezka egitea da poesia. Herri hau Luzpiano da, eta hau Luzpianoko plaza edo enparantza. Luzpiano herri txikia da, 510 biztanle dauzka. Zergatik gaude hemen, Luzpianon? Ba, Luzpianon gaude etorri garelako. Ez, ez, txantxetan ari naiz. Luzpianon gaude, bihotzeko maitea zatoz nirekin eleberria aurkezteko. Bihotzeko maitea zatoz nirekin eleberriak, hiru protagonista dauzka. Bi pertsonak dira, neska eta mutila. Hirugarren protagonista, iturria da. Mutila hor bizi da, etxe horretan. Neska hor bizi da, etxe horretan. Iturria han dago, kale barrenean. Mutilaren izena Gorka da, eta neskarena Lide. Iturriarena berriz, Iturriotz. Orain istorioa irakurriko dizuet. Gaur goizean, 8:00, egunero bezala, oilarrak abestu du. Gorka, egunero bezala, esnatu, aurpegia garbitu, jantzi eta iturrira abiatu da. Esku batean, pitxarra bat darama. Pozik doa. Eguraldi ona egiten du. Ez bero, ez hotz. Lide ere, egunero bezala, esnatu, aurpegia garbitu, jantzi eta iturrira abiatu da. Lidek ere esku batean pitxarra bat darama. Pozik doa. Moztu, moztu! Baina ze gertatzen zaizue? Zergatik egiten duzue barre? Ez alduzue gidoia irakurri, maite mindu egiten zarete. Bai, bai, gidoia irakurri dugu, baina ikusi ze itxura duen. Nire itxura diozu eta zurea? Bai, egia da, Patxi. Albornoz hori eta bata hau benetan itxusiak dira. Nola maite minduko gara ba? Bai, arrazoia dauka, paiazoak ematen dugu. Baina, hain intxuziak aldira. Non bizi da Gorka? Etxe honetan, horretan, ala hartan. Horretan? Bai, Gorka etxe horretan bizi da. Eta etxe hartan, nor bizi da? Lide? Bai, osondo. Etxe hartan, Lide bizi da. Eta etxe honetan, nor bizi da etxe honetan? Nor? Bai, horixe, lehendakaria. Eta zein da etxearen izena? Ajuria enea, ezta? Azterketa txiki bat egingo dizuet. Pantailan irudi bat ikusiko duzue eta nik galdera bat egingo dizuet. 4 segundo izango duzue erantzuteko. Adi beraz. Non dago dorre hori? Dorre hori Eiffeldorrea da eta Parisen dago. Non dago erloju hori? Erloju hori Big Ben deitzen da eta Londresen dago. Non dago eraikin hori? Eraikin hori Bilboko Arte Ederretako museoa da, eta Bilbon dago. Non dago hondartza hori? Hondartza hori Kontxa deitzen da, eta Donostian dago. Non dago plaza hori?
Plaza hori Andre Mari Zuriaren plaza da, eta Gasteizen dago. Ohartu altzarete, non kasuak N marka eskatzen du erantzunean. Hitzaren azken letra konsonantea bada, Paris, Londres, Gasteiz, E letra jartzen da tartean. Parisen, Londresen, Gasteizen. Hitzaren azken letra bokala bada, N marka zuzenean eransten zaio. Bilbon, Donostian, Gasteizen.